Egunon edo gabon esan beharko nuke, ezta? Bueno, egunon guztioi. Koldo ninen dauzue, bengo IMH Ingeritza Eskolako zuzendaria eta Euskara Batzordeko kidea, eta kafe ordun arte niongo naiz zuekin. Orduan guztioi, aurkezpenek egingo dituzuen guztioi eskatuko dizuet denbora ondo zaintzea. Bakoitzari dagokion denbora, ze bestela atzerapenak ematen dira. Lehenengoz eta behin, hemen hasiko gara Igor Kaltzadarekin. Igor Kaltzada, EMU-ko proiektu zuzendaria daukagu, eta batera Associate Researcher Nevadako Unibertsitatean, Renon. Soziologoa da bera, eta Euskara 2.0 hiritartasuna hitzaldia emango dugu ondoren. Edo zunean, Igor? Bueno, eskerrik asko ikusten zaituztet borroso, baina hola ikusten ditut buru batzuk. Bueno, lehenik eta behin eskerrak eman antolatzaileei, eta antolatzaileei esaten dudanean esaten dut Mikel, esaten dut Pedro eta esaten dut Edurne. Zeren espero dut dena ondo jutea, zen ikusiko bat zenute horren atzean dagoen guztia, agian hori izango litzateke making of bat egiteko, pelikula bat egiteko aitzakia, ez? Eta ere eskerrak eman, zeren sorpresan izan ditut, eduki ditut, azkeneko hilabete tardi honetan, jakin gabe nondikan hitz egingo nuen, ez? Eta oin esango dut, ez? Eta horretarako, ez dakit, posible izangoan, baina esango dut nunagoen momentu honetan, ez? Eta nik uste hitzaldiaren nondik norakoa ikusten duzu Estatu Batuetako mapa, hori argi dago, Estatu Batuetan nagoela, baina iruditzen zait Euskara inguruan egon, eta hemengo puntuan egotea ezinbestekoa zela, ez? Alegia, nunago Boise, Idaho nago, ez? Gure hartzaileak etorri ziren leku horretan. Duela atzo bertan Seattleen egon, eta oso esnoba egitu zitzaidan Euskara 2.0 Seattleetik hitz egitea, ez? Orduan, sorpresaia desbelatu dago. Eskerrak ere eman diet hemengo hoteleko jabeei amona euskalduna zeukaten, eta benetan oso modern hotel deitzen den hotel batetik ari natzaizuen, nolako pantaila eta zea guztiarekin. Bueno, nik pixkat egingo duana, urduri nago, ez da egitu nabaritzen da, baina urduri nago ez negatibo ezik eta ikusiko bat zenute grabatzen ari da momentu honetan, pantaila batetik ez, baina iruditzen zaitola dara pixka bat koherentea izatea esaten danarekin, ez? Eta ez da gertatzen normalean, Orduan erronka bat niretzako ere, oso handia, eta 600 mila egitea hemen egoteko, pixka bat sortzen ditolako zera logela baten egotea, konektatu, ez? Euskal Herriarekin, ez? Pixka bat emozionatzen hauena, agian hori izango.